asko, Ruper. Eskerrik asko. Eta eskerrik asko, gaur, 2023ko azaroaren lau udazken du, edo behar bada, udaberri du honetan, Bilboko kaleetan, euskararen aurkako oldarraldiaren aurrean, esi bat osatzera, euskararekin bat egitera, euskaraz bat izatera, batu zareten guztioi. Eskerrik asko. Euskaldun izatea zein nekeza ban. Horra Ruperrek ekarri digun oharra. Baina beste bat ere bai. Zaindu maite duzun hori. Eta ara, gaurko euskaldunok, euskaltzaleok, zerbait bagara, nekezia handi, sakon eta etengabekoen aurkako zaintza erraldoi baten emaitza gara. Gure memoria bizi eta gorpuztuaren parte dira oraindik debekuak eta zigorrak. Koldo Mitxelenak azpimarratu zuen bezala, euskararen misterioa ez baita bere jatorria. Gaur daño, bizirik irautea baizik. Hain zuzen, mendez mende, hamarkada hamarkada, belaunez belaun, gauzatu den zaintza bat da mirari horren giltza. Zaintzakate erraldoi bat, sakon eta iraunkorra. Oian bateko sustrai sarea bezain auskor, uraxe bezain tinko. Oinarri zehatz bat duen zaintza sistema. Debeku eta nekezia guztien kontra, milaka lagunek, belaunaldiz belaunaldi, euskararen aldeko autua egin izana. Batzuetan eta zenbaitzuk, senez, inkontzienteki. Beste batzuetan, hainbatek, erabateko kontzientziaz, burujabetza individual zein kolektiboko ariketa gisa. Nola nahi dela, zaintza horren ondorioz, heldu gara bizirik gaur daño. Batzuetan, magal goxoaren itxura izan duen zaintza. Bestetzutan, 8M-aren agin zorrotzena. Baina zaintza guztiak bezala, ia beti izan da, ordaini gabea eta esker txarrekoa. Historia ez da laua, ez da lerro zuzen bat. Aitzitik txirikorda bihurri eta konplexua da. Iraganeko eta gaindituak uste ditugun kontuak, indar eta aldaera berriz sortzen zaizkigu askotan. Esango nuke, halako zerbait gertatu zaigula euskararen aurkako azken oldarraldi honekin. Uste genuen, gutxienez Euskal Herriko parte batean, Araban, Bizkaian, Gipuzkoan eta Nafarroako zati txiki batean, bagenituela berme batzuk euskararen normalizaziorako hizkuntz politikak aurrera eramateko. Baina ustea, erdi ustel ez ezik, ustel eta erdi gertatu zaigu. Ez zuen alferrik idatzi Gabriel Arestik, merke saltzen dela euskaldunaren ustia. Izan ere, ari gara ikusten, nola ari diren epaileak euskararen normalizazio helburu duten neurri, arau eta legeak baliogabetzen. Bata bestearen atzetik, epai soka luzean. Nola ari diren euskararen normalizaziorako politika publikoen tresneria eraisten, deusesten. Ari gara ikusten nola adostasun sozial eta politiko zabalen gainetik botere judiziala ari den esku hartzen eta hizkuntz politika egiten. Ari gara esaten, sententzia horietako bakoitzak kezka eta larritasuna piztu digula. Epaitik epaira kezka eta larritasuna handitu egin zaizkigula. Ari gara, larritasunaren zenbatekoa azaltzeko hitzik gabe geratzen. Larritzekoa delako, zentzu askotan. Azken batean, euskararen normalizazio prozesua oztopatzea, milaka herritarren hizkuntz eskubideak, oinarrizko eskubideak, oztopatzea delako. Ondorioz,
justizia sozialean, gizarte kohesioan eta bizikidetzan atzera egitea da. Bestera batera esan da, euskararen normalizazioaren alde egindako urrats bakoitza justizia sozialean, gizarte kohesioan eta bizikidetzan sakontzea da. Horregatik diogu, euskararekin bat, euskaraz bat. Hori guztia kaltetzen du oldarraldi honek. Eta horregatik batu gara hemen, euskaldunok eta euskaltzaleok ez ezik, hizkuntz berdintasunean eta hizkuntz anistasunean sinisten dugun jende andana. Berdintasunean eta anistasunean sinisten dugun jende saldoa. Hau guztia, olatu erreakzionario atzerakoi eta euskarofobo baten parte delako. Bereziki mingarria zaigu, epai hauei denak lotzen dituen premisa faltsua. Lan eskubideak eta hizkuntza eskubideak elkarren kontrakoak direla. Kontrajarrita daudela. Oso bestelakoa denean auzia. Elkar osatzen eta indartzen duten eskubidea dira. Hizkuntza eskubideak bizimoduko alor guztietan gauza daitezkenean soilik bihurtzen baitira egiazko eskubide. Lanekoa barne. Gehiengo sindikalak sententzia hauen aurrean erakutsitako argudio irmoa horren froga. Berriro diot, honegatik guztiagatik diogu. Euskararekin bat, euskaraz bat. Eta bereziki larria da, hau guztia abagune honetan gertatzea. Izan ere, euskarak aurrera begira dituen erronkak izugarriak dira. Arestian aipetu dan belaunaldiko zaintza sistema horri esker, bizirik eta noranaiko iritsi zaigu euskara 21. mende honetara. Baina inoizko, azelerazio handiena zaldatzen da egungo mundua, eta ez dira makalak desafioak. Globalizazioaren aldaera muturrekoan eta bizik modua digitalizatu zaigun honetan, hizkuntzekin daukagun harremana aldatu eginda. Hizkuntza nagusiak gero eta nagusiago, hegemonikoago. Mundua eta gu geu gero eta homogeneoago. Bestera batera esan da. Hizkuntza nagusiak gero eta nagusiago. Gutxituak gero eta gutxituago. Ikusten ari gara nola ari diren Europa iparraldeko estatu txikiak beren hizkuntzen defentsan baliabide andana jartzen. Are, ikusten ditugu gure auzo estatu gaudiak, Frantzia eta Espainia, frantsesaren eta espainieraren babesean inbertsio handiak egiten. Ikusentzunezkoetan, digitalizazioan, prestigioaren lanketan. Testuinguru honetan, euskalgintza askotariko eta zabalean, bada adostasun handi bat. Hizkuntz politiketan jauzi bat egitea ezinbestekoa dela etorkizuneko erronka guzti hauei behar bezala aurre egiteko. Jauzi bat behar dela hezkuntzan, helduen euskalduntze alfabetatzean, ikusentzunezko eta kulturreko hizpenerako baliabidetan, eremu sozioekonomikoaren lanketan, euskal herritar berriei behar bezalako hizkuntz harrera egiteko baliabideetan. Eta justu, tresneria berri horren beharra hain nabarmena denean, orain artekoak ere, ebasten ari zaizkigu. Hau guztia dela eta, euskalgintzaren kontseiluak ezinbesteko ikusten du akordio soziopolitiko berri bat. Oldarraldiaren aurrean, hesia jarriko duena ez ezik, euskarak eta euskararen komunitateak etorkizuneko erronkei aurre egiteko moduko zorua eratuko duten hizkuntza politikak bideratuko dituena. Olatu erreakzionarioari eutxiko diona ez ezik, aurrera jauzi egin eta euskararen biziberritzeak egun dituen erronkei erantzuteko moduko itun politiko eta soziala. Hain zuzen ere, akordio horretarako adostasunak bilatu eta lantzea da kontseiluaren konpromisoa. Euskarak guztiok behar baigaitu.
etxetiko euskaldunak, euskaraz gerora jabetu direnak, euskaltzaleak, euskaldun eta euskaltzale ez izan arren, hizkuntz berdintasunaren eta niztasunaren alde daudenak, guztiak, besteak beste hemen zaudeten denak. Euskarari eta euskararen komunitateari izirik eustea geure buruei ezezik, egungo munduari egin diezaiokegun ekarpen handienetakoa baita. Joera homogeneizatzaile eta totalitario makurren aurrean, bestelakotasuna, izigarritasuna eta askotarikotasuna indartzea. Dudari gabe, oinarri sozial sendoa ezinbestekoa da helburu horiek iristeko. Euskararentzat eta euskararen komunitatearentzat zoru sendo eta ziurra osatzeko. Baina duten ardura eta gaitasunagatik bereziki dei egiten diegu erakunde eta indar politikoei akordio berri horren parte eta bultzatzaile izan daitezen. Senonez, etorkizun oparo bat bermatzea helburu hartuta. Hasieran esan dut, gaur hemen, oldarraldiaren aurrean esi bat osatu dugula. Baina harago joateko garaia da. Aurre egitetik aurrera egitera. Beraz, esi baten ordez, hau izan dadila etorkizunera zubi bat. Elkarri eskuak eman eta sokan dantza eginez, pertsonaz pertsona, jendez jende, eratuko dugun zubi luze bat. Bernat Etxeparek duela ia 500 urte aldarrikatu bezala, zubi bat gutxienez beste 500 urtez, euskara jalgi dadin mundu guztira. Euskaraz bizi nahi dugulako, euskaraz biziko garelako, euskara jalgi handi plazara, euskaraz jalgi gaitezen mundura, euskaraz jalgi gaitezen dantzara, euskaraz osa dezagun mundua, euskararekin bat